zein gote du? Batueraz, edo etxeko giroan, edo... Rosa. Segun horekin, batzuetan bizkaieraz, batueraz, gaztelaniaz, ingelesez gutxi, baina bestela segun nordan hartzailea. Bale, moldatzen zara. Hori da. Oso ondo. Aipatu dugu liburu berri bat izango duzula urten Durangoko azokan, ez dugu aipatu oraindik ere liburuaz beste ezer. Iturria du izena. Eta etapa pasata gero horrazpian ze mami topatuko dugu. Ez spoilerrik eta egin, baina orokorrean. Berez ipuin liburu bata, baina ari bat dauka. Ipuin guztia lotzen dituen, o arilkatzen dituen ari bat dauka. Eta bueno, esan da gezake, erdi ipuin liburua dela eta erdi novela dela. Orduan batzuek ikusiko dute novela bat hor, eta beste batzuek ipuinak solte, eta beste ez da zer gertatzen literatua, liburu bat da. Eta gozatzea da kontua, eta bueno, ipuin batzuk gehiago gustatuko zaizizue, beste batzuk gorrotatuko dituzue, baina azkenean literatura printzak dira, ez? Iturrian, badago ari bat esan duzu, heriotza oso presente, ez da? Bai, hori bai, ez da zergatik, ez da bueno, esate zuen idazle ospetsu batek, Monterrosok esate zuen, 3 gai baino ez daude munduan, maitasuna, heriotza eta euliak. Euliak? Bai, hori erdi broma da. Eta azkenean esateko heriotza eta maitasuna besterik ez dauela. Unibersalak hori direla. Genero desberdinak topatuko ditugu hemen, humoretik batez ere? Bai, humorea badago, bai, hor personaje bat dago, Soro Barturen, izena ere, Soro xamarra, alakoa. Eta, bueno, bera edadeko persona bat da, ez da ze gaixotasun daukan, baina, bueno, ja, heriotza ez du oso urrun ere, orduan berdin dio guztiak. Edo zer esaten du, edo zein momentutan, edon hori. Igual dio. Orduan, sortzen ditu olako egoera oso bereziak, ez da, humorezkoak. Elorriaga zale porrokatuek topatuko dute Iturrian zure firma hori? Zerbait berririk? Berriak, gauza berri asko dago, baina bai, nik uste dut beti gelituko dela horrez, oso bat. Iturria beti da bera, ez? Iturburua beti da bera, ez? Buru bakarra daukanik eta... Iturri hortatik, Iturria. Hortik edaten da. Aipatu duzu Soro Barturen pertsonaia, baina Iturria liburuaren izena pertsona bati zortzaio eta bera Pedro Iturria. Pedro Iturria. Eta halako batean zuk oso okerrez baldin bagara jakin gabe, iritsi zitzaizun Pedro Iturriaren gutun bat etxera, postontzik. Hoi da. Nik asmatu nuen izen hori, nuen inorrez hautzen, dalako baten, gaina liburu aurkeztu baino egun bat lehenago, edo zitzaidan olako gutun bat eta gaina liburu bat barruan. Pedro Iturriak idatzitako liburu bat... Zuk sortutako pertsonaia? Nik sortutako pertsonaia, nik usten hasieran pentsatu nuen broma bat zala, lagun batek edo, liburua ez zuen inok ezautzen. Liburu aurkeztu barik zegoen, 5, 6. Aipatu zenuen izena, Pedro Iturria? Bai, baina oso pertsona gutxirik, gertuko egi. Eta alako baten heldu zaitu eta broma bazala pentsatu nuen, edo talako baten ez ikusi nuen Pedro Iturriak idatzitako liburua zala, bere argazkia ikusi nuen, eta bueno, kasualidadeak zer dien, Iruñako botikari bat dago, idazlere badena, eta Pedro Iturria izena daukana, idazlea dana, ez? Eta hemen ere nire liburuan Pedro Iturriak ipuinak idazten ditu. Ipuinak berak idatzi ditu, ez? Hori, bera ezagutu aurretik zu ja, hala diseinatuta zen euga. Bai. Ostras! Eta orain ezagutzen duzu Pedro Iturria Iruñeko botikari hori? Baina datorren azten hurrengoan handaukat hitzaldia eta bisitaino naiz. Zer diren gauzak? Bera ja, etorri zaizu bisitan, gure kaxara. Kaixo naiz, Pedro Iturria naiz, Iruñako farmazialaria. Duela gutxi, aldizkide bat etorri zizaidan farmaziara eta esan zidan laizter liburu bat argitaratuko zenuela. Kontrazalean jartzen zen protagonista Pedro Iturria zela. Argi eta zur geratu nintzen. Berehala buratu zizaidan zuri idaztea zuk jakiteko Pedro Iturria bat existitzen zela. Eta espero dut egunen batean elkar ikusiko dugula. Ona. Esan duzu argazki bat ikusi bai, argazkia baina ez dut ikusi. Besterik ez? Bera da Pedro Iturria. Bai, hor argazkian hori, bai, pertsona hori.
Kuriosoa, oso kurioso da. Gainera, gero, jakin nuenean, bera zala, aber ez tan aserretu. Ja. Claro, inoren Bere izena izena erabilitu, erabiltzea, claro. ez kontrakoa. Kontrakoa. Idazlea izanik gainera. Eske gainera, Eskerrik asko agertzearren da. asmatu duzu Pedro Iturria ipuin idazle bat, eta badago beste Pedro Iturria idazle bat ere Euskal Herrian eta Euskalduna den. Hori da. Borobila. Topo ere ingo duzue. Durango azokan, esaterako. Gutxi falta baita bertarako, euskaltzaleontzat urteroko zita ezinbestekoa. Sortzaileontzat, zer da Durango azoka? Nola bizi duzu zuk? Bueno, nik bizi izan dut txikitan irakurle moduan, da niretzako zen zoragarria hor ikusten dituen idazleak eta batzuetan ere hitz egiten genuen, ez dakit Arkaitzkan horrekin. Arkaitzkan ni baino gazteagoa da, baina niretzako maisua zen, ez da, ni ikasle bat nintzen, idazle izateko gogo hori neukan, eta ja Arkaitzek bazituen liburu batzuk, eta orduan bera ikustea eta berekin egotea eta niretzako zen zoragarria. Eta gero aldatu egin da, ez? Hor, bago gauza kurioso bat, ez? Joaten ginean txikitan, 14, 15 urterekin aurrezten genuen dirua, liburu hau edo beste hau, 2 edo 3 erosteko, eta horre goten ginen, hau ez daukate hiru nahikorik, eta gero ja, nagusitan, idazle moduan zoazenean, ja, oparitu ditizkizute, lehen behar nituen, oen ja, ez, oen ja... Oin baduzka, ja. Bale, lehengo urteko Durangoko azokoako datu batzuk dituzu? Datuak. Begira, 304 liburu berri aurkeztu ziren, 93 disko, eta 18 aldizkari. Horiek dira datuak. Eta ja. Ondo. Osasunaren adierazle bada hori. Zuk aipatu baituzu elkarrizketetan, sortzaileak eta sortzailea babestu behar dela. Nola babestu behar da? Nola babesten da sortzaile bat? Ez dakit, horretarako daude politikariak, ez da? Ara? Egia da. Guk ez du euren lana egingo, ez? Ez dute gobernurik egiten, ez dute zera egiten, zuzer pentsatu beharko dute. Eman diezaiek ezu ideiaren Zer bat, babes jaso nahiko zenuke, adibidez. politikariei. Nik ez dut behar oin babesik. Behar nuen lehen horretara dikatzen nintzenean, horreta profesional nintzenean, ikusten duzu beti zaudela kilikolo, ez? Beti ara ona, gidoi bat onako, hitzaldi bat hemen, bestean, eta ez daukazula, azkenean ez daukazula astirik benetan indartasuna egiteko, ez? Eta ez da egit, benetan gobernu batek edo administrazio batek benetan sinisten badu kultura garrantzitsua dela, nik uste dut zehose egin beharko lukela, horretara dikatzen nik ez dut behar ja, baina badira batzuk azten ari direnak edo horretara dikatu nahi dutenak, eta horiek babestu zelan edo alan, ez da egit, eskola batzuk emanan hemen eta denbora libre utzi gainerakoa, idatzializateko. Zuk ere akaso babes hori jaso izan bat zenu? Beste modu baten hartuko nuke, ez? Baina ez dut jasota nik nire bidea topatu dut eta ez dagoa problemai, baina ikusten dut beste batzuek zesko problema dauzkatela, ez?